Bueno, Xabi, sorionak, Nafarroko txapelketa zen, baina Baionar batek irabazi du, nola jundauna. Mila esker hainitz, noski bizki zaila, baina ekiparekin onak izan gira, eman du Antion eta Gabi haintzinean. Gibilan bere kontrolatzen genuen ekipa osoarekin. Eta hor, azken igoeran abiatu naiz, eskertzen dut Iker eta pixka bat utzi nau markatzen zirelako Iker Gomezekin. Eta biziki, elmugaraino biziki zaila zen, oso kontent naiz. Talde handia izan da, aukera hunditz aprobetsatu ahal izan dituzue. Bai, hori da, kontrolatu dugu, zaila zen, ziren atakak denetan. Baina biziki kontent gira eta bikain ikusiko gero hon. Liko bigarrena, forma honean zaude, oain udara gabeira. Bai, hori da, bigarrena Espainian eta irabazi dut bat ere Frantzian. Biziki kontent, orain ikusiko Gipuzkoako itzulian eta gero prest udantako. Zorionak. Mila esker hainitz.